We just do love salt swimming in a fishbowl, year after year. We're running over this and all around. Caotia.info. Berriro ere, mendebaldeko sistemaren porrotaren eta haren immigrazio politika ankerraren kritikalari bezala gaude hemen. Gure aberastasun guztiak arpilatu eta espoliatzen dituzten zibilizatuak eta mendebaldeko gobernu eredugarriak gure kontinentea pobretuta utziz eta elkartasun faltsuarekin etorrita laguntzen diguten ideia saltzen dute. Aurrerapena deitutakoaren izenean, bidegabe sartzea legitimatzen dute gobernu horiek. Lapurreta eta nahastea balio bihurtzen dituztelarik. Africa Unitedik ez gatoz bat ikuspegi horrekin, haren gabeziak eta hipokresia ikusten baititugu. Mendebaldeari eskatzen diogu Afrikarekin irabazten jarraitzeko asmo bakarrarekin, beraiek inposatutako eta babestutako pseudogobernu ustelekin dituen lankidetza justifikatzeko. Afrikako aberastasunetan oinarritutako eredu ekonomikoa betikotzen jarraitzeko, bata bestearengan apoiatuz mendebaldeko gobernuen konplota eta bidegabekeri horiek eta beste hainbat salatzeko hemen gaude. Gaur, Africa Unitedek Nafarroako Afrikako komunitate osoaren eta gure kausaren alde dauden pertsona guztien izenean, gure Eritreako anaiarekin bat egin nahi du, 21 urteko gaztearekin. Joan den astelenean urkatua aurkitu baizuten Bidasoa ibaiaren ertzean, Irunen. Gizartea oroar hemen azaldutakoari buruz hausnartzera deitzen dugu. Munduko sistema politiko eta ekonomikoan nagusi den injustiziaren aurkako borroka babestu, ikusarazi eta bultzatzen jarraitzera animatzen zaituztegu. Chapter 2.